Fortissimo, yeah! Jesus, emakumea. Azte, martxa egizuna garko izango izetik. Ai, Joseme, preokupatuta nau. Bakizu ez zaitela bate gustatzen, beha bakarrik ustea etxen. Eo zen gauze pasatare. Bakit, baina okar bakizu izan deula bestekin. Familio kompromiso, die. Dago eguardein, aldan azkarrena etorriko gea. Ala beharko gaurkongatik. Nik dena prepatuta utziko jote, behotu besteik ez dula, Jon, Miren, torri gozaltzea. Xo, ez natu ingozu. Eunon? Eunon. Eunon. Bueno, ese eta gozalduzuek, Ni bitarten prepatzea, no? Miren, han, zereala eta frutemordoat, gar, partidu gogorra okizu eta, tori, platano, potasio pixkat. Da, enteatu altzea, intxurreko oktzea lineazio bate behar dueno, eta bajaiko ezerre bauteu, Tori, zumo ere, vitamina C. Amak, azenari pixkaten hastu indio, bakizu, bisteako? Nake, hainbeste jaten bat, geho ezin naiz ez da moiturein. 2 ordu lehenago eta ondo gozaldu behar da. Lehengo letu nun, fitness revistan. Oso importante omen da. Hau behar aldek. Hombre, pues, ja ez, zaite. Ikastik hori hona da, ondo gozaltzea. Nik ehatxalde uzie liburute egin pasabeat. Oposaketak prepatzen. Aurtengo temarioa oso ondo prepatu bat. Plaza fijo aurten. Bale, jazta, stop. Behatzik, 2 ordu partiduako. Oain horta horretu eta martxa. Da, Ike amai hun berba liburutegia hasi prepatzen. Ez dela bakik, oinez jun. Miki. Dutxatik gude beroa berren, otzat, hor? Bedatu aldezu grifoa marratxo gorriaka daun. Aizu, Miki. Aurrekon hoi nulako ez du, zane beti igualain behaten nik, Beidatu eta gorrin dau. Beno, bedatu abotako jot. Arazo izu, ez tabil. Kaderana izangoa. Fontanero deitu beharko zaio. Jode, Miki. Bilera badauket, me niego rotundamente dutxatu gabe jutea. Bakizu, bileratan sobakito busetzen azte zaizkit. Da seguru sentitzeko dutxatu inberrauket. Beste irten bidea da, ude hotzak dutxatzea, harta kutixea zainduko zu. Me niego. Gabinete de crisis. Bilera nolatukot. Nahizu nahi, ni lanan joa, fontanero deitu, Euno nahi izan bihotza. Antonio. Zer dezu? Venga, a ver, prepárate que te voy a cantar la lista. Venga, preparado. Chándal, Bai, bañador, si, suéter de paseo. urdine beharko zu ez? Bai, bestetan bi amatetu, baina ba nahikoa deu, Bida, hemen txaleko nazpin. Ai, txaleko, ta txau. Alkandora de gala gaubeako, Bai, morado horra lau, a ver, grixe, berdea, gorrie, ez, moro egiztago hemen, erroxa? Ay, gracias a Dios.
Ikustezu ze importantea dan Bai. listak errepasatzea? Eske, el morado te favorece. Bai, bai. Kontuatzen naiz baini, hoi jaztezunen, nola behidatzeigoen denak inbiditan. Ta aurten, seremos la envidia del hotel. Eske, Rosa, Jubilatunen hartutako klasek eta geho? eske izan ez, ikiarri gazi du, beste klasoitan, Bat, biru, txat, Ai, Antonio, venga! Behandu gabiltzet autobusak ez digu etxoingo, Venga, gozen. Venga. Ane, etxen altzea. Ane? Ez dago inor ba. Kitxo! Esnatu alda? Bai, abixatu jo eta prepatzen gatua. Lozeon, goxo gaxoa. Pena manditez natza ere, baino, dena ondo esplikatu nahi nion juteako. Ai, Josemai, bakizu ez zaitela bat gustatzen, bea bakarrik uste etxen. Jon, ez altzan hobea gaur zuetzen gehatza ikasten. Joe, ama, enaiz konzentratzen etxe honetan? Ez dauket ez lekuik, ez espazioik, gaina interneta behat, ariketa praktikoa prestatzeko. Goatu azin behar dizut aurreko hien interneta kentzea erabaki zenula, beste horrengatik, Ta, goatu azin behar aldizut, ze ikusten harrapatu nun beste hoi. Bizio txarrak hartzen izan, Jon, denan honeako hartutako erabakia izan zan, ez geneuken beste erremeioik. Egunon, familia! Noaztoa, Zamona? Paseoa? Paseoa? Zu bakarrik? Ez da pentsature. Bida ama, guain bagoaz, Bazkal ondo arte ez gea etorriko. Zukin behazun bakarra da, hementxe lasai-lasaian, eta deskantzatu. Deskantzatu? Gehio? Oantxe esnatu eta... nahikoa deskantzatzea bestela ere, nik ametxetan berriz unitate diaktikok bestek ez ditut igusten. Bida ama, eltze hontan oliosan lautzizut. Ta beste hontan arraie. Behotu besteik ez daukezu. Bale? Eta han goiko armarion bakizu, deskafinatue, eta galletak nundauzkezun. Baina kontuz, deskafinatue sobregorrik die, ez nahastu. Bakizu kafeinak ze kaltea itxizun da, Ama, mobil horraldezu. Bai, mendauket bai. Eskerrak, zein bonukenik hau gabe. Jon, kendu datosak amona moie, garreztuta guatxapa behar. Atzu, Ama, eozin gauze deitxu lasai, Atea bazparek giltzekin itxita utziko izau. Izane, gaur egun ahitzaien gauzekin. Baten teatuko balitze txen bakarri zarela. Joe, venga, guazen. Behan dutzen nahi zaigu. Bai, venga, guazen eman dena unguxo amonai. Venga. Bai. Jo. Ama, Jo. txintxo joan etxene. Zeitxun etorriko geha, ama, Bai. Bueno, aio. Uba! Por fin, bakarrik etxen. Ay, Cristina, que eres una sinvergüenza, una mentirosa, una falsa, una timadora, embustera, engañadora, falsante, patrañera, tramposa, tapadora y vende humo. ¿Qué es? Soy Jessie. Me cago en tu... Ui, fontaneroa. Ze azkar. Keixo? Kaixo, guardion. Fontaneria eta desataskoz Bartolometia dator. Arazoa, berregistrau da elbide ontatik. Ta, ze? Ez aldiazu ez esan beharro, arazoa baukezu, o ez daukezu, o... Bai, bauko erazo bat, bai. Haundi, gaina. Zer? Ez, ez. Nola ez errez? Zuk esango jazu ba? Ba, arazotxo haukeu bai. Ude beroik ez daukeu. Grifoa marra gorrin dau, baina ude beroik ez da ateatzen, ez dakit. Kaldera nahi izango otean, o... Posible da. Kaldera nun daukezue. Hortik ez.
Hemen. Hemen? Oh, sorry. Ez hemendik. Oh my god. Hombreton. Pieza bat aldatu hartzaio kalderai, dalmazen egun berre bile. Atxalden pasako naiz. Ah, bale, oso ondo. Bale ba. Venga, bai, gero arte, aio. Miki. Alpon, zentratu zure parejan. Zoriontsu ikizaitu zure parejan. Laiztezu egizona izangoan zure parejan. Plan antisexi, martxan. Esate baitenik, irresistibilea naiz. Antonio, pues ya está. Hain falta zaigu, persianak itxi, uden pasoa itxi. Rosa, uden paso itxi, eta. Ay, qué bueno, Antonio. Que nos vamos. Azkenen aliatua, paraiso juteko garaie. Benidorm. Goize hegi, eta txaka. Bufeten gozariarra eta jo, pasoa. Desde Levante hasta Poniente. Plaian pixkoa deo, eta bingo berrize bazkaltzen, neika guztie. Geo, siesta y a la calle del coño. Eta bingo berrizea faltzea. Ah, ta mesa puesta gainea, Eta geho, hotelen dantzaldie. Ai. Urte guztin ikasina demostratzea, Rosa. Oi, esamin bat bezala da, Ze pareja ite deun, ze arropada makion, ai. Y lo vamos a probar. Además, con nota. Ah, bueno. Ta bidaz esati zuten, beste Virginia eta Ramonoi baino, ondo ingo deu. Ueba zamba benburukeak usteko gogoa ibili zuena iaz. Le patente, oik. Burgalesez, hombre. Oi. Ta aurten pasako zaizki arrokerik gu ikusitako. Bueno, eta Rosa, da esamin eta geho nota ono ospatzeko. Baina, Antonio, venga, guazen, Beste, baleta hartu eta venga. Dios! Bai, mamutxi. Pasa nahi zure txetik, hartu ditut preparatako taper guztik. Osea, guantxe etxea sartzen, mamutxi, lasai. Bai, bakarrik, bazkaldu mamutxi, bai. Osea, buat xabal, baino ze pasada hemen. Joder, zu pasatzeala, mamutxi, baino zenbat izan dizut nire etxen ez sartzeko. Ezke, ni nahi zinor zure etxen sartzeko, eta ze esango izut, esatziz bat eta sendatuko naiz. Bira, mamutxi, eske, ja, mogoio galditan ekuideu konversazioa, eta eske, bira, superraiatu nauzu ja. Joder, tio, eske, nolako txibea iote emakume honei, nik nahi detelako naula bizitzen hemen bakarrik, nahi detelako nire espazioa, eta eukikoet, nik nahi deten bezala. Batzutan txukunago, bestetan baino ni nahi deten bezala, bale? Osea, zao, basura. Bueno, bi hartik hasita demostratuko dut. Ai, bueno, bazkaltzeko garaia izango deu. Ai, que bien. Gaur nire bazkari preferitu, Bai? Telepizza? Bai? Bai, Beltzaren plaza 5, segundo B. Bai, betikoa. Pizza familiar especial de la casa, con cebolla y doble de queso. Ez, gaurkon 4 Coca-Cola. Bai. Bale, express, oso ondo. Eskerrik asko ba. Aio. Ai. Bueno, partida ba jokatuko et. Ai, bazkaria jatzen bitarten. Bueno, seitunek arkoitea, baino.
19. Love 30. Telepizza. Bai, a ber, hemen da, baino, atea ezinetiki. Etorri honea leio parea. Baino, gaur eola altzabiltz, Juli. Bai, motel, geota gehiotan hasi zaizkit batea isteko juga daiten. Bueno, beti bezala ingo deu, Vale, bota saskie, Juli. Ai ba, Lukas, propina eta guzti, Oso ondo, Juli, eskerrik asko. Ba, hemen, Coca-Colak eta pizza familiarra. Oso ondo. On indizula, Juli. Eskerrik asko. Nere ingiru guardako azea. Aio, Juli. Gaur begala bazkaldu behat. Kliente guztik olako balie, ordun bai, ordun aiatuko nitzeken hilabete bukera, alkiler rapatzea, baino, tamalez, Amona Juli unika da. Hola ezin dez egie, zeo ze pentsatu darauket. Bueno, a ver ze pedido azketen. Pajaritos por aquí, pajaritos para allá, piriri, ple, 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 ple. Pajaritos por aquí, pajaritos para allá. Roxa, kambio falta jut, zu baldezu. Beti igual. Ai, pues no, txikina hogeikoa. Ke pena. Bagizu, azkena Tolosa joan ginenen, holaxe ginen. Da ez zaie bate gustatzen txoferrari bilet egin patzea. Egi, azkenean atein beharko dugu beste Julik dauken tarjeta hoi. Bai, baina bagizu, Roxa, nahi diru manejatzea, gehi gustatzen zaitela. Beni derreti bueltan ikusiko dugu. Bai. Oye, mozo, Bai? tu no tendrás cambios. Ah, bai, zenbaten nahi jezu. Hogeinak. Hogeinak, Ez que autobusako behar dugu. ja. Bakizu, txoferra jetzaie bate gustatzen, biletekin patzea. Son más rancios. ¿Y eso? Oye, que debe de ser un trabajo entretenido. Paseon, herri-zerri, jendeakin. No sé, ¿no crees? Ahí va, tori kambiok. Uy. ¿Tu cara me suena? Takit, pa. Ay, no sé, me suenas de algo. Antonio, acércate, ¿No te suena este chaval de algo? Iepa, atxaldeon. Atxaldeon. Zaipa. Ola esan da, revista bat dio, anuntzio bat diakaso eskizpaitak. No. Bueno, Bai, eskerrik asko eta barkatu, Bai, ez da ezer. Bakazio eta goaz. Bai? Bai. Ba, ondo pasa? ¡Ay, qué majo! ¡Qué agradable! Benidorrea, han pasatza deun negue. Bai, oain, zera, negun are jotegea. Ta uda berrin, eunen luzatzen da astonen, berrize, bueltan. Hola negui puske harregentzeo, Roxa? Earki, bai. Bueno. Baina, osasunetzate harra, hango klime. Ez zurretako, eta ez... Eta agilidadeako? Hoi notatu ite agilidadeen da hola, eta kuti zen da osona. Handik etortzea urteatzuk kenduta gainetik. Ta humoren, Roxa, beti komentatzen deuna. Ze pena amateu beha. Bizi guztiela nena haitu, eta etxetik ateare ingabe haute jenoik. Hombre, pixkat ondo dago baino. También hay que vivir la vida mientras estamos vivos, ¿no crees? Bai, oire hola da, bai. Uda berriti aurrare, earkitu hemen, hortxe bizia hor, zera, planta bajan hor, terraza eharrekin, bai. Fenomeno. Baina, negune ikerri guztu gutea, zera, benidorrea. Ez dago unio loturik, earki bizia, diru getzeko falta, hausasun ez esanik ez, bono. Baina bai, begaraien, makinia dolan indagoa, han, goiko zentralen. Da, etxea etorri, da, gu Roxak batxu zoba prepatzea bazu, guztua. Hombre. Ara, hemen dezu autobuse? Bueno, encantada de conocerte, ondo ibili. Gero arte. Bueno, urruna ikusitako, kasuin. Bai, Bakizu, gukan beste hauztuetan ikerri deskonetatzen. Vale. Da, kasuin, ez autu goletzen jo. Antonio, venga! Bai, bueno, aldin, behitu guetxe. Vale. Da, uda berriti aurre, etorre bisite lasai erre. Bueno, ondo aio. pasa, jo.
Bakit, nun bizitzaten bai, eta bisitateko zaituztet, bai, hoxe. Hau bai da lapzie. Hau xejan ez pelikula bat ikusikoet. Bai, a ber, zer daukeu? Oh, los puentes de Madison, que pastelada! Ai, hau Emai Carmenena izango da bai. A ber. Hemen... Mamma mia, musikala? Bueno, ozekak. Hau bai, hau xea behar detena. Psikosis. Esan da bezala, plan antisexy. Pasa, zabali dau. Ojos que no ven. Kaixo, atxaldeon, pieza ekarri eta seinu konpontukot. Bale, oso ondo, zure martxan. No me jodas. Hoixea, bai, ne intentzioa. Haudek panorama. Kaixo, bihotza! Ui, Miki, etorri zea, ze poza. Bai, beti bezala, fontaneroa lanen nahi da, ezta? Bai, baina Miki, itzein beharrako serio gure ezkontzataz. Ja oso denboa gutxi gehatzea. Da guaindik, zure inbitatun konfirmazio faltaz ezkit. A ber, esei. A ber. Beira. Zure familia osoa konfirmatzeko dauket. A ber, zumarrako lehenguzu baldatoz. Usted ezin duela. Jo. Baserriko osaba izebak? Bizi balie. Oh my god, Miki! Zure guraso konfirmatzeko ozketeta. Eske aurreko deitu nien. Jubilatuz ezkeoz, Kanarias eta bizitza juntzien da handa bizte playaz playa. A ber, ezin du, Osea, Miki, ezkontza jade da. Osea, 200 barru, iganden, restauranteko galdezka dauzket. Da hendik zure familia oso konfirmatzeko. Mueve tu culito eta hasi konfirmatziokin ja, Bueno, da papererako lankidek, balatoz? Joder, Alpon, oia bai ezetz, Erabaki hau hartu genunen, ne aldetik garbikeatu zan. Ezkontza disketua nahi genula. Ta gainea. Gu maitegea alkarritaz. Da gutzako ez beste inorrentzat. Baina, a ber, zuk ze ustezu? Jendek ez dakilako bio pareja gehala. No, zuri betian notatu zaizu, baina nahi jendek uste laune gehala. Alma kandida. Da gero ni naiz, ametxetan biziana. Bueno, pareja. Hombre. Ne aldetik ito, pieza gambiatu jo kaldera eta ja den ondo joa. Oso ondo. Da, zenbat eman behizut, Bolo. Goizeko ordu erdie, 20 euros. Mas piezana 10, da mas mano de obra 15, da propinagin, 60 euro. A ver, a ver. Ja, emetxe berrogei. Vale. Alpon, baldek diruik. Bai, boltson, zile gainen. Tori, beste hogei. Olaxe, ez? Vale, pareja eskerrik asko. Zuri, etortzatik. Bakizue, fontaneria itesataskoz Bartolome beti zuen zerbitzura. Nahi zuene kasoin. Oso ondo. Vale. Agur, hombreton. Eso, Alpon, kontuatu antzea. Gizon honen nolen ditugun, txeak, zifrak. Miki, kontuatu nahi zena da, nola esan duen bi aldiz? Pareja. Pareja. Ai, bueno, dutxa bero bat erruko doian, hijoa. Garren luze izan da. I'm so tired. Baina, pareja, zer zentzutan? Museko pareja? Ez ezagun pareja? Kantatzeko pareja? Baina, Alpon, zer zentzutan?
tia. Bueltan zatozela honea? Ke buena, tia. Ta nolatan? Baserria. Ezke bat, tia, ezin ditatea de martxa. Ezke eukien mamutxikin una movidita eta nau pixka de bajón. Bai. Nu? Bolo bat? Rutako pabelloietako diskon? Sami, prepárate que la noche es joven. Vale, edari zure kontu. Vale, oso ondo, tia. Hasta luegi! Ta, orduan ze faiatu ba miren? Ai, ate, ez dakit, baina igual dio, bihar itzeingo deu. Nik gaur egun oso produktiboa izan dut, asko konzentratu naiz ta. Ez ditut giltze bilatzen? Barrun ez eto txikaitzen, Ama, ondo jongoa ba. Hoxe, boltsa ondi hartu berrezetezu eta gero ezin giltze bilatu. A ber, ekatzo. Kauela, hosti. Ama, mendizkit, gaur harrapatu itzagea, kauela, hosti. Ana, bide hemen. Ama, ondo altzare. Txaldeon, familia. Txaldeon. Ama, ze jandezu? Ama, ze handezu? Coca-Cola? Kafeina? Ama, disgustotakore. Ai! Hau, hemen dauke, oso ikutzita. Ama, guztutako honena nahi deu. Zu osasun eta denok elkarrekin da zoriontsu bizitzea. Ta zu berriz, bakargiatzeko zaizare zuretako gileko. Ai, hola nola nahi zuzutaz fiatzea, Nola? Lasai, Mari Carmen, lasai. Ta zu amona, segi zure kuartoa, Dagar, kastia dut da, faldu gabe. Eskerra dena janda geotorri zeaten. Zer daukeu afaltzeko? Afaltzeko? Nei disgustoak ingo osearek endu zait. Jose Maio Llanoa, aberlo pixkat itxeten. Pastilla hartu barkote, nerviok punten dauzketeta. Nik oseo gelpa, Hemen dago zuen, amona utzitakoa. Beotu eta jan. Ate, baina bestetan partiduetan... Bestetan, garrin dezunagati ez tezu gehiago mezi. Enaiz, harritzen hau hemen ustea. Beti guateatzea galtzen. Ze, diotuta, hango lego iseo. Zer, remeio? Ani, hemen naiz. Jo, Ani, tia, aspertzen nahi naiz zure zai supermogoion. Oli, Sami! Sami, ane! Zemuz, tia! Buat, tia, dauzke kontatzeko supermogoion de gauza. Ibili naiz porai liandola azako pako, tia. Ke guai, tia. Honek tweet bat mereziu, De fiestuki! Bueno, tia, laundu honekin ez, kiston gogo dauzketela, tia. Baino, tia, ze karrizu. Osea, estás fatal, tia. Gaur pentsatu etin behar deula supergarrafonin. Ez que baserrintzen erdi bete eta esan de, berako nispillen gatuko naiz eta gorago nio betekot eta aquí estoy. Ze ondo, tia. Hala, venga, vamos, de fiestuki! Beida,
hemen txeda. Esan zitean hemen biziela. Lukas, seguro altzare. Bai, Kike, seguro hengo nezpa, daukenei kentzek pegatuik ez dauke. Ta gaina hau kentzeare ez da. Bueno, ni prest nau. Kike? Bueno, Lukas, bale, zuk izatea alimazu, bale, venga, nire prest, venga. Bale, ba. Kuximo? Kuximo hemen dago! Bai, baina prest altzaude, Kuximo. Prest! Bale, ba. A ber, motxila. Ze motxila? Kike, ez aldezu motxila hartu. Esan dizut badena prepauta utzietela. Bai, baina eski azkeneko momentu nervioso garren ez da komunagon behar izan dut, eta motxila antzeon, baina aztu hitzeit hartzea. Joe, Kike, earki hasi gea. Beste ez erretzeko zunin beharrik, motxila hartu, motxila hartu. Motxila altu! Kuximak, motxila altu! Eskerrak beharrezko abentaten tenditzen Kuximo. Bueno, venga, atea frontalak. Frontalak! Hemen! Ahí va, Kike. Vale, herramientak. Herramientak! Hemen! Vale, ahí va. Bueno, venga, prest? Prest! Venga, va, guazen. Abeldurre. Ai, etxinetela! Venga, Kike, laundu. Joder, mina hartuko tela! Kike, heldu hortik, a ber. Zin da! Nik uste baino zailegoa dago irikitzen, Pare bat gau igual beharko itxeu. Sanizun, Lukas, sanizun, interneten denak errixau ematezula. Bueno, zu egon lasai, utzi pentsatzen da zeo zokorrituko zait. Jazta! Jazta? Foto! Venga, guazen bak, Ike. Laundu, mesez, laundu, nizin bat. Kike, ze horrek ikusi, Baina hemen barrun earkiotea. Ta hor kanpon, gauen, bakarrik... Bai, txoin, batxini joa. Bueno, a ber, guazen batzue, a ber argik eta jartzik jaun. Guazen. Ama, pasa hoia! Telediario ikustea jekin naiz! Binga! Unek ez alditxu baloiteko pastiek hartzen. Bruja! Ongi etorri, gure neguko etxe berria, bagoitzentzako gela bat, kalefazioa, argie, hauxe da, negue pasatzeko leku eharra. Ja, Lukas, eta geho zer? Geoko, Kike, hau da gure bizimodu berrie. Bizimodu berria, atxagin dut, okupazioa! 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 Nei zeinek esan ditu bikin hona etortzeko. Etxoi pixka da mesedez! Buah, tia, hace fiestuki, tia. Jo, tia, bai. Azkenen garrafana superridea ona izan da, Moion de peña ez dautu du gaina. Gorde hurrengoako baserrin, Hombre, tia, hau errepikatu beharra dau. Bueno, ze, espuelin? Puf, ez, tia, ni supernekatutan hau, eta eske oian ijoa. Buah, tia, nik epizka presa daukete. Bihar feria jumarra auketela baserriko produktukin, tia. Eta guandi baserrian jogatzeiten bidea, buah! Zu, baserriko produktukin? Buah, tia, etorri baza etorri, estás a todo, Ani, la Samantha es todo terreno, tía. Bueno, ba. Sami, ane. Ondorai. Triki tiene coqueta non bihotza.
aspaldiko, berriz herria bueltan. Buah, tío, el que faltaba, el Fonta. Hoxe ba, Orduotan hemen, tío. fontaneri desataskoz Bartolome, 24 ordutan zure zerbitzura. Zeio galtze jotu aserria garaiz zaharretan bezala. Bueno, baina que konste oso nekatutan naulako dela, eh? Venga, sartu. Bueno, Fanta, baño sin parada solicitada, que nos conocemos. Vale, vale. Venga. Bueno, sé, Fiestuki, dale un poco de caña, ¿no? Samantha, geldi, tapizeri, zurrateko jazu, Samantha, geldi oteko. Txauin! Oaine, Fonti, haundi eman aldieu. ez du ematen, ala beharko. Bueno, pues vamos pa casi, tío. Ala beharko. Bueno, marcha! Gazte jendia beti datorri indarrian, zabaletxa belduna zarreta berrian, multzo moderno bago... Good morning, my love. Kaixo bihotza. Hau bai dala goiz zoragarrie. Eskerrik asko gozaringatik. Oan bakizu, bulegoti pasagarrauket. Atzo anulatu nun bilerangatik. Dakeo, luna de miel daukeu. Da dena ondo lodut utzi nahi dut. Da zuke, baukizu zein, Ni? Miki, konfirmaziok, eguardiako euki baiteu. Bai bihotza. Lasai. Por cierto, mantala eta plumero horrekin, me encantas. Beno, Alpon, segi bilera horta. Jo bazkaltze etortzeko ere. Bale ba, bai. Xalalalalalalala. Ai, negautzen, Dios! Entzun dut, Que se te ve el plumero. Beno, segi, bihotza. Ah, por cierto, kasi aztu esatea. Geo postari pasakoa pakete batekin. Very important, Jaso mesedez, bale? Bale, egun hona izan, maitia. Venga, gero arte. Ei, pitxurrin! Bai. Beltzaren plaza bost, primero B. Beltzaren plaza. Hemen ingurun izan behar ba. Venga, ama, ni prepatu naiz. Atzo gauen, azkarra hogek izinen telebizion auskalo ze ikustea. Oain dienazu tontare harrapatuko, Ez hoxe. Ai, Mai Carmen. Oain dio goizine, ez alde gobea behan duxo ateatzea paseoa. Behan duxo? Eta pentsature, nik gio Jose Maikin, enkarguta junbeat. Abai, Bai, baino gaur etzea bakarrik geatuko, ez hoxe. Jon da miren hemen gatuko jezukin. Ola ikasiko zu zerdan behar dan bezala portatzea. Venga, ama, guazen, bestela gio eguardi alde neuzki kolpea hondi emateu, eta gaina, ordu hontan ez aldiatatzen paseatzea zu launeke Margarita, Pepitata, Dolos, Dolos, zen muzotea? Lehengo hasten katarrokin zan, ama? Ama, lo ez hartu, Enean lo? Pentsatzen hain hau. Ta ez zeukan albatego goik beste atxo disekatu oina kafe hartzea guteko. Ama, zu baino gaztego dieta? Haze! Ni gustogo jungo nitzekean goraxeo daun koloretazko lokal harta.
gazten kontuketa itzea. Ama, ospela? Ai, eunete une astakeri handi gauzatitu berriz emakume honek. Astakerie? Astakerie beste atxoina jutea, Hildak batak asoa eta beste getzutean, Huite etorriko jo, Ai, ama, jangoikoa. Zeati ez daukenik ama normal bat, Zeatik. Ai, xiliko nahi, Sosa. Berpatzean itxe, bestela hola ikoa izta. Eunon, ama. Eunon, bai. Zer dezu, ama? Nekatu arpide daukezu? Bai. Ez dakit amona nola daukeun unek. Ni beti bezala ikustet ba? Ez dakit pixken bat burue galtzen, ezote zaigun hasi. Burue galdu? Bai. Ta noiz bilatu ba. Hoixe da, beti bezala otean. Ama, Mirenek arrazoi du. Amona, beha dinekok bezala portatzen hasteanen, malo. Hauxea, preokupatuta bizitzea. Venga, guazen! Noazoaz, ama! Paseoa? Nik esan diat da. Bai, ama, baina paseo lasai bat ematea, ez patinatzea? Hoxe, gurutizaian ba. Bai, amona. Zuk beste atxo disekatu oiri aldei nahi diezu ziztun. Oiri aldeiteko patinen beharrik etzeon, etxun potorro dare. Ama! Arrazoi dezu, amona. Baita zuk segi honi mantekile ematen, Benga, Jon, jaso patinoik nun baiten. Jaso eo bota basurea eo inzeo zer. Benga, goazen, eman musu amonai. Venga, aio. Gero arte. Aman aurren ezin da esan, baino, amona autentika daukeu, Autentika bai, baina bueltan, betrasta guztik gu nozitu behar. Internetik gabe, amak pornoa ikusten harrapatu zulako. Amarretati aurra, ezin telebista ikusi. Atek, beti giltzatuta. Aurki, plastikozko kubierto jarriko izkigue. Lukas, a ber, Lukas, jabo. Ai, ama. Joder, kusimo bakarrik. Ai, ama, lasai, Kike, lasai. A ber, galdetu nundan jaboi hola eta listo. Ez zikiatu honekin. Atxi! Ai, ama! Jode, honek jaboia nundu. Ai, mintxeuke. Ai, Egunon, Kike! Kike oso bildultia da, baina kusimak atsegin du. Kike, kusimak fota nahi duzulekin. Kike! Bueno, ama, orduan esan da bezala, eguneroko paseoa ingo du. Bionetxaino jun, eta etorri. Bionetxaino bakarrik? Bai? Esmai, Carmen, hoi bostan izingo, Osuz, bionetxaino jun, paleta ikutu. Bueltan, seinalea ikutu. Ara, seinaleak endu, bai. Bueno, igual zion. Bionetxaino jun, paleta ikutu, gehonea, jun, honea. Bueno, ama. Bostaldiz? Ama, ez dut diskutitu behar, Paken inbehar dau behingoz paseoa. Meikuk esan zizun, aktivitate harina inbehar dezula. Eta hoi da, hoixe bionetxaino jun, etorri. Geozula honekin deskafinatu hartuko dau, eta etxea. Ai, bai, Carmen, bida, ez diskutitzeko hobena, esatek ezun txoakerik ez aitzea. Bale? Venga, martxa! Gaur indarrak injekizen ba. Ama, itxoin, peidatu paso zebran, ama, itxoin! Paketen garbi jartzu ba, Beltzaren plaza bost, primero be. Hemen izan behau. Ara, neska honek galdetuko jot. Aizu barkatu, berrien naiz da pakete hauxe dauket entregatzeko helbide honta. What?
tia, azerrezaka borroso ikusten. Beltzaren plaza, baldak izun nun daun. Nidea, tia. Eske hemen ingurun izan behar, baina eske indikazioik ez dut ikusten. Boa, tia, nidea, ez dakitela nun daun la palaza beltza esa, hombre. El buseto, me l'aspiro. Baina... Boa, tia, ez dakitela, tolosa jumarrauke feria, ala, suerti. Earki hasi nire laneko aurreneko eune. Herri txiki hontan eta galduta. Ez dute hain horrentiatuko, Aizu, barkatu. Aizu, baldak izun nahi. Barkatu, presaka naiz, barkatu. Ama! Bat esan deula bakarrik, ama! Getu hortxe bertan, ama, bat bakarrik! Ama! Ta gero esateu herri txikitako jendea lasai biziala. Hemen ez du bala ematen, pakete hau bukaerak utzu berkot. Oengon atzea bultaik ez tobe, Miguel. Aiatu zaik, eune. Hainbeste denboan egon naiz armarion gitzapen da atea arreukek pa. Ez zuen pentsatzen momentua bola izango zanik baino. Azkenen gezurre esatea ez zekona. Ez zekona jendea engainatzea. Ta areta gutxigo, ere buru, Oengontan atea arreukek, Miguel, armariotik. Ta libre izan behar dek. Bea, Mikel! Aurria, Mikel! Eutxi goiei! Da, oan, telefono hartukoet, da, gurasoi otxengo iet. Aite, ama, zuen semea naiz, marikoia. Ostra! Ostras esan deken. Ara, berriz. Ama, aite, zuen semea naiz, gehia. Ostia, oire, zuzenek egiatze pa, Dios. Homosexuala naiz. Egunon, Kusimo. Egunon, Lukas, tal moduz egin duzulo? Earki, atzokoa egun gorra izan zanda, seko indeldo. Ilusiokin da motibatuta esnatu naiz gure bizimodu berri hasteko. Bizimodu belia, atxegin dut, bizimodu belia lehen algazkia! Oto! Egunon, Lukas, egunon. Eskerrak haitzean, eskerrak. Ze pasatzea? Nik ezin dut honekin, ezin dut. Ze ba? Rara da, eta beldurre mateit, ilaje oita, beidatu oita. Beidatu, Ze beidatu? Beidatu oita, gero atzetik hor, foto oinez. Nik ezin dut honekin, ezin dut. Aber, Kike, ba, beste kultura batetik dator azken finean eta... Lan, pan, gola beti, dola emon. Bale, pixka diferentea bada gukin konparatuzkio. Baina hortioken bildurre ematea... Nik ezin detela honekin, esan dizut. Ba, oitu merkozu bakike, ze hontan hiruok batea gaude. Zertan naizea, Kusimo? Balkatu, Lukas? Zertan naizea? Malazki bizidunak ikusten? Eski bez, rara dala, oso rara. Kusimo lala, egia da hori, atsegin dut. Bueno, aizue, nik uste gure bizimodu berri honekin hasteko, ja okupan gauz esentzialenakola betetzen hasi beharko genukela. Eski ja, okupa, ja hitzekin bakarrik, hemen barrun sortzen zait, alako zea bat, ja? Ba, adibidez, dekorazioa, oiturek, balorek... Okupa Wikipedia, Kusimok interneten begilatuko du. Okupa. Listo! A ber. Okupazioa beste baten jabegoa den etxe, eraikuntza, lurralde eta beste zelako eremua eskuratzeari deritzo. Joder! Esanaiaren zentzua utxik dagoen edozer gauza betetzetik dator. Orokorrean, jabearen baimenik gabe, legez kanpoko jokaera da. Joder, legez kanpokoa dala? Okupazio batean parte hartzen duen pertsonari, okupa deitu oizaio. Bez? Okupa gea! Okupa, atxegin dut! Okupa gea! Foto! Eske nila ezin dut, komuneako merrauket berrize. Bueno, Kusimo, ni lanean noa, eta idea batzu dozket burun bueltaka. Da, bueno, gero ikusiko zue, sorpresa bada. Gero arte. Sorpresa? Kusimak atsegin ditu sorpresak!
Atxe, bestetan baino gehiago ez aldia itardatzen. Gustan goi eta launekin? Bai, gustoa. Gustoa gu amangoa. Ze, amona ez da nahi orduak etorriko, Bueno, makinita eman du behintzat eta. Emateko esan dine! Ez dizut emango. Emateko makinita! Ez dizutela emango, ama. Ola ikasiko zut behar dan bezala portatzen. Paseatzea jungea, eta alde indit, ziztun. Paso zebran bate beidatu egin gabea junda. Ondo beidatuta pasara uni, Etxe ala pasa, ama, ikusi zaitut eta ikusitenen barrenako la buelta bat indai diteola. Ai, eski despiste txikia nahikoa da olakotan desgraziat pasatzeko, ama. Bueno, baina ez da ezer pasa, ez da? Baina, Mai Carmen, errenka zatoz? Bai, honi atzeti zeikan iguala espaloiko eskan hanka bihurrituta heroinez. Despiste txiki, zuk ez baino... Amonak ez baino zuk indezu orduan? Barkatu, Toma! Guain ema makinita! Makinita? Guain, bazkaltze bareien, da gaina, portatu zean bezala portatuta, ez da pentsature. Bai? Ordu ja ez te jango. Hau alda, familiko giroa, bazkal orduro sesioa. Earra, ritmo eta guzi. Barkatu. Amona, zeuze jan beharko zua? Egi, Gaur, ariketa asko indezu eta janin behar da. Ne atxeko esateit. Bai, eta atxik asko daki, Ta amake bai, Jan beharko zenuke, zure hobe beharrez aigea. Bida, hau ezin dut gehiago soportatu. Ama, jan inbeazu. Aiba. Ai, bakeke baliota. Aiba. Baina dena jane, garbie bezala ikusi Bai. nahi platera hoi, Oain honek berea konsegitu. Honek ezea, Mari Carmen. Honi egiztakit baino, zeuki behar dugu. Ama, gozek plakik jota gaixotzeko ere. Eske, Mari Carmen, hanka horrek ez da bate itxuri honik, Meikuta hon behar dugu. bai, meikuta. Ama bakarrik utzita. Atzo intzitunak indagio, ezta, Jose Mai? Favorez, Favorez. Ba, ama, jun beharko zenuke. Erreno izta parte honekoa. Hoxe haiet, seitu hongo beha asuntzionea. Kurkantzitan laister behiatuko izue. Baina, da ama ondo ongo alda. Ama hokin jarki hongoa. Ni launekin gehadutan hau. Ba, nik ikasi behar hoget. Bia, nahi zuen bezala moldatu. Gu meikuta guaz. Zuek haut dena jaso, eta ez okurritu momentu baten, amona bakarrik usteik, Bueno, ba. Baita, ama ondo ongo alda, Jose Mai, ama. Oaintxe behintzat, zuen jogotu dau. Haitxu zuen, Amona, zuke launtzea baukezu, Buah, txabal, osea, menudo resakon, buru eduket obratan bezala. Hau pasatzeko, aman taper bezalakoik ez dago. Aber, zer daun hemen? ¡Hala! Ensaladilla rusa, que buena, tío. Hau, freskoa earki sartukoa. Temen? ¡Hala, chaval! Almóndiga, me encantan las pelotitas. Hausejan, espidi bat, eta oiea. Bueno, abeste kontatzen gure feisak. Ara, la Sami, Tolosako ferian vendiendo de to. Aupa, itia, ez nun uste atzoko eta gero jungo zaniken, No me lo puedo creer, atzoko argazkik. Zerek iotu? La Carolina, la muy zorra de ella. Herriko txonik bueltan, fotazo.
Ama, osea, que fuertes, que tanga ikuste zait. Baina, bueno, behintzat, leopardezko berri da, eta kamisetakin konjuntoan, ni tan mal. Ta hor, zehai da, Sami? Que fuerte, chaval, osea, oaingon, pasaintzea, Carolina, eta ni honen ona naiz, baino txarren, zuk bilatuzu, te borro del face. Uf, hau superatzeko doble razio beharkoet. Aite, ama, maritxoa naiz. Ez. Olaz. Guraso agurgarriok. Jakintzatzute zuen semeak bere sesu bereko bikotekidea duela. Eta bihar bertan ezkontzen dela. Hola, ez, Mikel, la ostra, hola, ez. Serio. Aite, ama, homosexuala naiz. Eta gero esango ziet, punto eta seguido, eta bihar ezkontzen naiz. Hola, simplemente, simple. Jo. Tila bat behar. Dios. Partida jokatuko aldeu. Nik ikasi mea eta mono. Ta ni launekin gehautan, hau. Ba bakarrik, mese. Miren, bakizu, nik ikasi behar. Gero gehituko nahi zamonakin, baina bitarten zu jokatu partida bat, bale? Bale, ba. Bale, eta azte apostatze deu. Apostatu ez dauin beharrik, amona. Jolastu ingo deu, eta jazta. Zeinek esan du jolastu, nizan de jokatu. Uzertzea, zure ama bestelako olososa. Amona, bale. Amona, bakizu ez detela soportatzen. Jo, venga, bale, jokatuko deu. Eta ze jokatuko deu ordu? Ba... Jode, atzonik apuntek fotokopiaten nitula esango nuke ba? Ta niko joen behitxut, hoi ikasi garra auket. Da, aki eta mai fotokopiatako diru eskatzea aztu zait, ta niko inzein behar. Bale, baki ze jokatuko deun. Mirenek irabazte bau, mireni paga doble emango jot. Ta zuri jot, fotokopiatako dirue. Genero sanau gaurre, aproitxatu. Takit ba... Na, miren, beti zantzea hoena joku hontan. Hola, behintzat, biok irabazen atako ega behingoz. Bale, venga. Venga, miren. Animandu hau. Ui. Love 15. Love 30. Toma, amona, hau kagada indezu. Ezin de sinistu? Hala, Beti paga izan doblea. doblea bai, joku hontan hoena, Nahi zani atxaldero entrenatzen haitu, Ai, ez dizu behin irabaziko ez. Ai ba, paga. Ai ba, Jon, zutzakore, dirue, fotokopiatako. Eskerik asko, amona. Bueno, fotokopia atatzea, no, Zuk esan dezu, hemen gehatuko zehala, ta ni noa launena. Momentu txikiat bestek ez da izango, seion etorriko naiz. Susumek, nio naiz gaizki sentitzen pixu babanitze bezala? Sus? Miren, segi lasai launena, Jon seion etorriko, Sus, 15 minutungatik ez dieta maita ez esango. Bai, amona, seguro? Bai, segi. Jon, ezin deu? Giltze bakarra daukeu? Bueno, a ver, de toda la vida, felpudu azpin utzi. Hoi da gauzek ondo pentsatzea, amona. Baina, nire azkarra naiz.
Azu trampaik ez ziteko, akita makitio ben bezala, ateak giltzau eta utziko izau. Ai, ez da horren beharri baino, bueno. Bega, ez gaituzu harrapatuko, ez hoxe? Aister artea, mona. Aio. Hau, pare hau. Imagina, batik hasi barraukea guain digenok. Jon, egi esan, ez dakiz zertako dizide ongiltze horrazpin. Ja, ez dago ez entzondik, baina nola beharko, nire noain bigarren pixo baino berriz. Nire ez? Gero arte. Gero arte, Miren. Joe, ondo irakurrikot ba. Bai, hemen garbi jartzeu, Beltzaren plaza bost. Ui, oli karterutxi. Hola. Ze, guaindik hemen, ez alezu bilatu la plaza Beltza esa. Plaza Beltza ez, Beltzaren plaza. Buah, tia, ni idea. Eukider kistongo ezatia, saldu ditut mogolloncito de verdura eta baserriko produktu. Ustedes bilatu dutela nire lana. Bai, me veo en la feria. Hemen goran, koño! Oli, abueli! Ara, zuk bertako izan da, jakingo zu. Ixo, ez daukeu denbo askoik. Hemen diatetzela ondu behiazue, bale? Zertzaude, sekuestratuta? Antzeko zeu zen, eska. Buah, tia, ke guai, reskatin bat inberdeula, tia. Reskatea? A ber, baina nola nahi zuguk launtzea? Oso errez, asai. Ion portalen gora, bigarren pisuaino. Ezkerreko aten, azpin daun, felpudu azpin daun giltze hartu, atea egita, listo? Zain zaile? Karterutxi, vamos, allá voy! Azkar! Zuk ustezu amona honek jakingo ulan nun daun Beltzaren plaza? Buah, tia, ez daki, sekuestratuta dau, Eta zuk ustezu superfamosetik ingo gehala reskate honekin? Buah, tia, imaginatu telebistan azaltze gehala. Ijungo nitzeke asakita por la pasta, tia. Bai, ya me veo de día en la feria y de noche de bolos. Buah, tia, ke guai! A ber, hemen, bigarren pisoan esan du. Beste aten ezkerreta! Txoine, abueli, txoine, ezkerra, bai, tia, anilloa dauketen aldea dela. Venga, azkar! Ali, abueli! Etxoin! Orduan zu baldak izan nun daun Ixo! Beltza. ¿Dónde estará? ¿Dónde estará? Baina importante da lantza, behat, hautsi bakarrik atzete A ber, oain launduko izutela hoi entregatzen, aurrena merindatu ingo deu, Telepizzako ideitzeko denboik ez dut izan da hau xartuet. A ber, oain nun behotze deun. Tia, nik daukez super idea bat, ospela jungo gea. Coca-Cola bat dau. Pues claro, abueli. Dagoen, marchando! ¿Dónde estará? ¿Dónde estará? ¿Dónde estará? ¿Dónde estará? A ber, Lukas, gu okupa noiztia. A ber, ni aklaratzen naizen. Honea sartu ginenetik, pentsatu genuen... Ai, ama, joder, berriz bakarri utzi naula. Esate joan bakarri zuzteko, jakin da hemen nola sentitzen naizen. Ez, Kike, Lukasak ez zaitu bakarrik utzi, Kuximalek utzi zaitu. Uxa, Eta holan foto aterako dugu. Bale, Ez aldegi, Kike, bale, Kuxima, foto! usteko pake, Foto, joder. Kike, foto! Eno, Mikel, aiatu zaik momentue. Honek ez zeuke gehiago luzatzeik. Ensaiatzen aitua izen bezala telefonoa hartu, da ire gurasoi daituko hilek. Ara, tik, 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 tik. Ez du hartzen. Aite, espaliko, zenbu zaiztete Kanaria esalde hortan. Ondo? Bai, ni hemen ondo. Aite, ze semen izun, mobilen manos libres jarri zazu, notizi bat eman behizu eta ama eta biok entzun dezazuen. Kaixo, ama, zen muzabi, pasion zaitzela ondartzan, jo, zu bai ondo. Ja, beno, notizi bat eman behizu eta jarri amak amatu bilatu esi eta
jartzeko, bestela seko eroiko zateta. Ama, bihar ezkontzen naiz. Zorionak? Baina, bazekizuela? Alpontzen muzdan? Baina, notizionek txorotuta utzi altzauzteo. Baina, egitan bazekizuela? Da gaina herri guztik. Da, bazekizuen zera oporreten hitzela guten koarriakokin. Karo, jo hemen herrin ikusten zion koarriakok eta... Karo, ja. Ondo. Bai, hoxe. Da, argazkik eta bialdutako ikusi alditezue. Montaje diela, kriston ondo zeren nindata. Ordenore baino beto indilun. Bueno, oso ondo. Holaxe, Bai, esker, bentan lasaiatu nahi, bakizu eta... Bai, bale? Eusontegean elkuko gara, viaje de novio zea, Kanariasea, eta alkarrekin ospatuko deu. Eskerrik asko ente ditzatik. Aite dama, zeaten bezalako izateatik. Eskerrik asko. Agur. Ia! Alpone garazoi. Azela zaitu hartitena, 5 kilo kenduizki gaineti. Ospatu errazeok. Gora zoriotasuna eta gora maitasuna! Gora! Kike! Ez, Kike, ez golde, Kuxima hemen dago zure laguna da. Kike, non zaude? Kike, aulkituko zaitut, Kike. Kike, zaldegin, Kuxima foto nahi du. Haur bakoitzaren garapen kognitiboa. Irakasle bakoitzak kontutan eduki behar du haur bakoitzaren garapen... Jode, hoi nola zan ba? Kognitiboa. Jon, zeitezu hain hemen? Dazuk gaina azkar? Azkenen ez geha juntatu partidu eiteko, gatxat, nator? Boa, abuelitia, eskerrik asko merien nagati ez, super hona, tia. Oidine bilo! Eixo! Chavales, daukeze amona bat super enrollatu, tios. Super enrollatu, Guazen seilun etxea, akidama etortzeko, Pasatzea hemen? Ama, zeitezuzuk hemen? Beira, Mai Carmen, pasatzean adaia, nazka indan naula, zure etxeko arau zorrotzoekin. Ta ja, erabaki bat hartuet. Independizatu inbeat. Independizatu? Bai, ondo haituzue, independizatu. Nahi detenen kaleateatzeko, nahi detenen pizzata Coca-Cola eateko, eta nahi detenen lasamikin ospela juteko. Lasami? Honekin ibili altza gaur atzaten ama. Jose Maia, auskalo zeman dion honek. Aizu, senyoritxi, barkatu, baina honek izena dauke. Samantha, Sami pa los amigos y pa los colegas. Eta honen oso hona naiz, baina behar zuzenazu, Ze eskandalo daukalen. Sami, tia, lasaitu, tia, lasai. Es que bakizu, la Sami es muy temperamental, tia. Kopa. Foto! Ze geltatzen da? ¿Dónde estará? A ver, entzun deno. Maite minutan hau nire bikotekin idearekin. Da bihar ezkontzen gera. Orduan, denak gonbidauta zarete gure ezkontza egunera. Topa, gora maitasuna! Niki, inoiz inidean, maitasuna erbenik politena izan da. Matxizat jut. Nike bai!
El cartero, ne paketea. Baina beltzaren plaza. A ver. It is perfect. Qué preciso el fontanero. Bueno, bihar, 10:00 hemen elkartuko gea. Afortunado da, zea, Da, protagonistak kotxera emango jizu, ¿vale? Vale, oso ondo. Bueno, vecinos, un placer. Oan bakizu, goiz-goizoia, bihar egun luzeo, geuta, ¿vale? Venga, good night. Jesusene, azizkan bile sortuan hortxe momentu baten. Azkenen ustez blokeko normalenak gu behala, Haizek uste, oie ma. Bueno, ni izta egite, normalenak. Bueno, etxe honetan pulamentu itxan hasi behar dugu. Bida, lehen interneten bilatutako informazioekin materiala ekarri dut. Bida, telak, batez hola, estilo hontan eta holakok. Gio, tipo haure leku askotan ateatzea, eta jarriko dugu. Eta CD baten bilatu orduan, oain musika jarriko dugu, eta etxe dekoratuko dugu. Ados! Oso ondo, oso ondo. Kike, Kushima japoniala da, ez da Txina. Hau, kosto! A ber. Jo, Kushimo, hau ja asignatura notakin aprobatzea da, A ber, nola itxan porro bat? Kushima badaki. Kushima YouTubeen begiratu du eta polo egin du denontzat. Zer ondo, Olain, Kushimo. ere bestelik, ez? A ber. Kushima oela da, dial bodolio, ondolo egin! Biharko ere gorde batzuk, Kushimo? Ondoloin. Ondoloin. Bueno, Kike, guk hobe izango dugu jajune. Biharkoa egun gorra izango gara irutzet. Gaurkoa ikusita geho. Bai, Lukas, alare, azkeneko favoreat, mesez, azkeneko. Eskini hemen bakarrik, ezin dit egin da, zukin loik iki baldauket. Bueno, baina gaur bakarrik, Kike, gaur bakarrik. Bale, eskerri asko, Venga, guazen. Ama. Telebista ikusten nahi naiz. Ama, itxu jazu pixkat. Eta gero ikusiko dugu bio telebisoa. Bida, lehen disgustu hartut, ne esan nahi nezezunen. Eta independizatzeko kontu izan dezunen da, bihotza buelta eman dit, ama. Ni nahi dut denok
elkarrekin da zoriontsu bizitzea, eta hortako, arauek aldatu behar baldin baie, ni pres nau. Aldatu ez, Mai Carmen, arauek kendu. Bueno, kendu behar baldin baie, kenduko jau. Bale, Gaur egun zuzenean Benidorreko autobus geltokitik gaur gaueko 9:00 istiluak izan dira Los Pelikanos hoteleko dantzaldian. Dirudienez, bibikoteren artean liskarra izan da, esan bezala Benidorren dagoen Los Pelikanos hotelean. Emakume euskaldun batek Burgoseko bikote bati eraso egin dio aipatutako hoteleko dantzaldian eta iturri fidagarri diotenez zaurituak ere egon dira bertan. Los Pelikanos hoteleko arduradunak ez digu informaziorik eman nahi izan, baina gu gaur eguneko taldea autobus geltokira etorri gara. Iturri desberdinetatik jakin bai dugu bikote euskaldunak autobus bat hartu behar duela gaur gauean geltoki honetan bertan. Azken orduko berriak izan bezain pronto, bat egingo dugu zuekin. Mila esker eta etxoin, barkatu, airean nago, bai, entzuten zait, bikotearekin elkarrizketa lortu dugu oraintxe eta hementxe dira gurekin, kaixo Gabon, duzue zerbait esateko bar gauean Los Pelikanos hotelean gertatu den istiluaren inguruan? Pues claro, que ha sido una vergüenza. 2 temporada damazkigu burgalesoik aguantatzen. Haik bakiegu, los del norte, temperamentu fuerteko gehala. Ta claro, azkenen... Dantzaldin gebiltzela beti legoigoen hartzeue, erdi-erdin, zentron, denak bebida eoteko. Son unos protagonistas. Ta gaur guk besteta baino goizago afaldu eta goizago hasia bailen. Jendea disfrutatzen izan guri behi da. Urte osoa pasaditeu, pauso berri ikasten, jubilatunen. Ta agi esan oso agil nuitzegea. Con elegantzia. Ta ordun, burgalesak azaldu eta behan leku hartu nahien hasile. Bultza handik, hanka zapaldu bestetik, zankatile jarri eta olaxe. Es que son unos zorros sucios. Ta azkenen, behi da, lertu ingea. Ta mai behateko botile hartu du rosak, da zamba eman dio gizonai bruti behera. Ta gero nik hoi guzita, ostiko txat emateko aprotxatut. Ta ordun, burgales Andrea torri eta hiletik tiaio rosa gaixoai. Ta gero rosak jata iden botau. Indara hundi baitako egu rosak, ta gero... Bale, eskerrik asko zuen testigantzagatik, jaun Andreok entzun duzue, zuzenean gertatu denaren berri. Oraindik ez dakigu zein ondorio izango dituen... ¿Ondorioz? Bida, por esos burgaleses gubi aldu gaitu hoteletik. Baina, por aquí les quiero hacer un llamamiento a todos los hoteles de esta zona. Los Pelikanosen ez gaitu gehiago ikusiko, baina oso kliente honak ja, eta onartu bagaitezue, deitu 943-65... Hauxe da azken berria Benidorretik, laster arte eta gabona izan. Normalak ematen zuen? Egi, Bueno, zeman oia, bihar boda juteko ere. Carmen, txon pixkat. Eskerrik asko neta zola preokupatzeatik, Ni matxea, hau. Nik bai, ama. Venga, hazen. Urte osoa oporron zaieon, behin baino motzagok, Antonio. Bengea. Ni sustoak indau. Berriz etxea bueltan. Nik roxa bauket barron alako zea bat, pena bat, ez dakit, nostalgie, eske ez dakit. Hemen egun, bio bakarrik etxean. Ez da uda berri udara mezela? Iba, ni dauketen pena da? Ez teula ikasitakoik demostratu. Hombre, roxa, nola nahizu bat demostratzea, baile baten pauso guztik ezin diakutsi. Hemen geha bueltan. Bai? Maletak osoik. Bai? Alkandora moradoare ibili gabe. Bai? Pena. Baina hoi bai, Con la cabeza bien alta, Jatu dekia ez zua. Bueno.
más bueno. Ta dekorazioa? Antonio, zer da, sorpresa? Sorpresa, nire hartzen nahi naiz, Rosa? Egunon, beliak, nik kuximan itxonake. Ai, que salada! Baina, ze que moños! Egunon. Baina, ara. Uy, Antonio, si es el pizzero. Bai. Lengokoa. Ai, Qué majo el mozo. Bisite antoreta? Bueno, bisiten, etxea zaintzeko esan zuen, eta orduan, bisiten baino gehiago, egun batutan gehitzeko intentziokin hola. Qué bien. Qué alegría. Qué alegría. Hombre, de repente la casa llena de vida. Jende berrie. Dekorazio berrie. Si parece un hotel. Alaxe bat dugu haizu. Benidorm etorri zaigu etxea. Bai. Ostras, luxeko gehatu naiz. Bodako prepat... Boda? Bai, Bodolio! ¿Bodorrio? ¿Con música, banquete y de todo? Bai. Antonio, Bai. ate al candela moradoa y prepárate. Venga. Nos apuntamos. Bai. Dudik ez. ¿Zuek hola jumaralde zuego da? Bai. Venga, guazen prepatzea. Itxalan, foto familia! ¡Ay, qué salada! Prest? Foto! Ane, etxen altzea. Ane, libre. Baina mamutxi, zeitezu hemen. Uste nun azerrezen delanekin, eta pentsatu eta aztetzia zulak izango supergaizki pasatuet, mamutxi. Maizean, ni zure ama naiz, da nola sarretuko naiz bazukin. Baina laundu nahi dizut, bakit gaizkitetela etxen sartzen, baino? Bai, mamutxi, eta behar dut zure laguntza. Ezke baki daula pixkat zikineta dena baino, bihar hasiko gea, bale, mamutxi? Ezke guain dauke, en plan bodorrio, bezino batzuna, eta lasamitan jun behar deu bodorrio, eta orduan hasiko gea bihar, bale? Zauden hola? Bai, mamutxi, bihar hasiko gea, eta lagundu baiazu jartzen lavadora, zabaltzen arropa, kozinatzen pelotitak.
La familia mia itzori, ezagunak agian hemengo askori. Bizimodu harrigarri. Bakoitza berekin dauken nahiko komeri. Naiz eta egon pixkaterotuta. Gu gaudezu guztioi eskertuta. Zuen txalo zaparra da hartuta. Egia esan gaude pixkat arrotuta. Onaino gure antzerkia. Espero dut izango zela divertigarria. Elkartu gara talde zoragarria, guretzako izan da gizon esperientzia. Estatu bazaizue ondo. Kontrakoa bada zuentzat okerrago. Antzerkia bukatzear dago. Agur eta beste bat arte, akaso. Venga.